Bai, horixe da akordioa. Hemendik aurrera, Hego Euskal Herrian bezeroek izango dute aukera eta eskubidea, bere eskubide linguistikoak egikaritzeko enpresekin. Bai, alde batetik eurek dituzten zalantzak, kexak, dena delakoa euskeraz egin ahal izango dituzte, edozein komunikazio moduan, izan daiteke idatziz, edo agoz, edo telematikoki, edo zein modutan. Eta beste alde batetik, arreta pertsonalizatua ere euskeraz izateko eskubidea egikaritu egiten da lege honetan. Derrigortuta egongo dira enpresak ertain handiak, 250 langiletik gora dituztenak, edo gutxiago izan da ere, 50 milioitik gorako fakturazioa duten enpresek. Horiek derrigortuta egongo dira. Noski, edozein enpresak arditzake bertan aurkezten diren neurri guztiak, baina derrigortuta egongo direnak horiek izango dira. Asumitu dezaketenak kostu hori behintzat. Baina ez hori bakarrik, ez bakarrik maila linguistikoan baizik eta lege osoa dago enpresa horiei zuzendua. Beraz, atal linguistikoan ere, horiek dira behartuta egongo direnak. Oraindik bi tramite parlamentario gelditzen dira, datorren astean izango da batzordean bozkatuko da guztia, lege osoa, orain arte egin direnak izan dira, ponentzia barruan sartu dira gure bi emendakin horiek, gero esatzen da batzordera eta batzordetik gero plenora pasatu behar da. Beraz, bi tramite horiek eginda edo gaindituta, nolabait esateko, boletinean jarriko litzateke eta hortik aurrera sartuko litzateke martxan.